Lehenengo urte osue Pedro Arrizabalaga eskolan, gaurko musika eskola, La Villa, horretan, gero Landakon, beste urte bete, eta gero 16 urte San Miguelen. 86 urtera arte. Gero beste 16 Elorjo, baina hori ja modernoa. Bai. Sindikalgintza mundua eskoletan egiten genuen, lehen lantegietan egiten genuen moduen. Diferentzia oso importante bat, legala zen. Ja, 77 garrenengo urtetik aurrera, Estela sindikatua legala zen. Bueno, eta Comisiones Obreras, eta UGT, eta ELA, eta aietxo guztiok, ez da. Baina sistema antzerakoa zen. Eskoletan, eskola batzutan holako talde txiki bat eukin, eta hortik propaganda pasatu, mugidu, Durangaldean asambladak, Bizkaiko mailan ere asambladak, posiblea zen Bizkaiko maila asambladak egitea, ez aurreko gara moduen ez da. Eta hortik, ez dakit, greba deialdiak, konvokatoriak, edozein gauza ekarri, eta jendeari pasatu, komentatu, sindikalgintza antzerakoa zen, pero, baina, legala.